Ikusten dena da, seigarren bikaritzan aniztasun handia dagoela. Alde batetik, arlo batzutan euskara hutsean, beste batzutan gazteleraz. Beste batzutan, bietara, baina, ez da gauza berdina, fruiz eta, areatak, ez da gauza berdina. Baina, argi dagoena da, ibili egin bezarela toki guztietatik eta toki ezberdinetatik. Orduan, nik uste dut horretarako, laguntza handia dukana da, orain laikoak dagozan, apur bat laiko bi dagoz, gure artean, bikaritzako lana hori betetzen, ezta? Eta horre dira, ezagutzen dabena, ez toki guztietan agertzen dira, lan ikeragarri bat egiten dabe. Eta nik uste dut jenteak ere onartu egiten dituala. Hor dago baita be Karitaseko arduraduna, hori ere, bikaria osoan mugitzen da, eta gero osasuna pastoraltzan ere, badaukagu besta arduradun bat. Eta horrek, lan handia egiten dabe bakarrik ez, hori bikarian ikusteko zeintzuk diren arazoak. Baita be, jentea sortzeko, katekista berriak eta hori ospatzaile berriak, haurek egiten dabe lana, eta momentu honetan nik uste dut laikoen artean ondo dagoala, bikaritza nahiko ondo ikusten dut, baina gitxi gara, abaten artean gitxi gara. Eta eskerrak baita be, diakono bidako guzela, gutxienez txorrieri inguruan diakono bidagoz, eta horrek ere lan handia egiten dabe. Zeintzu dira horre premia horrek ikusten dozuzena? Zeintzu dira erronka nagusiak momentu honetan, Felix? Nik uste dut gauza bat argi dagoena da, gutxienez nik ikusten dudana da, momentu honetan ondino koste egiten jaku hori arlo pastoraltzako klabea sartzea bikaria honetan. Uste gorako, bakotxa nahiko gara, parrokia barruan gure erantzuna edukaguz, eta ez dugu beste behar izanik. Zergatik ez dugu egiten arlo pastoraltza, mankomunitateaz bat egina. Erantzunak nahiko antzekoak izango dira. Eta gero, hori, zelan erantzun bat be, pentsatik mundialdean, edo txorrierrian, edo ez dagoela hori kanpotar jentea, ez da? Nik uste dut, eta ikusten duzu, bateo momentutan, eta baita be lehenengo jaunartzetan, eta hori, jente asko dagoz kanpotik etorritakoak, eta nik uste dut hori ere, zelan urreratu hauren gana, eta zelan, erantzun egoki bat egon. Urte barriari begira zer eskatzen dozu? Batez ere, ilusioa. Nik uste dut momentu honetan, gogotzu sentitzea eta ilusioz aurrera bateko, hor dago plana, ez da? Evangelizaziko plana. Hor dago, sinonitatea zelan eran gure artean. Ilusioz hori hartzea. Ilusioz, eta hori bai, momentu honetan, nik uste dut behar bada nire barruan, hori, seigarren bikaritzan egiten dana, eta laugarren bosgarren bikaritzan egiten dana, edo enkarterretan egiten dagaz, nik uste dut lotura dago zala. Eta hori planak eta hori nik uste dut apur bat lotu eta ilusionatu egiten dut. Ni berbea bakarrik ilusioa.